Guazen eguneko bigarren elkarrizketarekin. Iban Agirre dugu hemen, Iruñe Antitaurinako kidea dena eta taldearen sorkuntzari buruz eta haren helburuei buruz hitz egingo duena. Ongi etorri, Iban? Kaixo, bai. Zer moduz? Ondo, bai. Bueno, konta iguzu pixka bat nola sortu zen taldea eta konta iguzu. Bai, bale. Genera matzan denbora lagun batzuk elkartzen eta eztabaidatzen eta hitz egiten kontu hauen inguruan, ez? Zezenketen inguruan eta, San Ferminetan gehien bat sortzen den giroa, ez? Zezenketetan eta ze suposatzen duen horrek. Eta duela 3-4 hilabete hasi ginen berez eztabaidatzen formalki. Egin genuen lehenengo bilera Katakraken gerturatu zitzaizkigun jende desente. Eta abiapuntuta hori izan da, sortu genuen WhatsApp talde bat. Eta hortikan abiatzen da ere beste WhatsApp talde bat, talde eragilea dena. Eta hortikan pixka bat mugitzen ditugu gure jarduerak eta gure proposamenak. Kide asko zarete orduan? Bai, laguntzaile asko ditugu. Eta, hasi gara harremanetan beste motatako kolektiboekin, animalienganako tratu txarrak deuseztatu nahi dituzten kolektiboekin. Eta nahikotxo jende gaude, bai, talde eragileak egiten dituela proposamenak, baina baditugu talde handian laguntzaile asko, bai. Eta zer duzue pentsatuta jendea mugiarazteko? Bai, pentsatua azken finean gure helburua da zezenketekin bukatzea. Baina, klaro, guk badakigu helburu zorrotza dela eta nahiko potentea, alde horretatik. Ezagutzen dugu, Iruñakoak gara, ezagutzen dugu San Ferminetan zenolako giroa sortzen den, jende asko joaten dela zezenketetara. Baina guk pentsatzen dugu horrekin bukatu behar dela eta helburu zorrotz hori badaukagu gure lehentasuna bezala, baina baita ere badakigu epe motz batean zaila izango dela eta alde horretatik nahiko genuke informatzea, jendartea, proposamenak egitea, alternatibak eskaintzea, sentsibilizatzea ere jendea. Eta azkenean, gure lana igual izango litzateke pixka bat alfabetatze emozionala, jendea ohartaraztea, holako jai batekin gure ustez jai daukagula, ez dela gure jaia eta horrekin bukatu nahi dugula. Claro, jende askorentzat ere edo jende asko suposatzen dute entzun duzuela, pentsatzen dute San Ferminak horretan hori dela jai nagusiena, zezenketak eta entzierroak eta zer esango zenioke jende horri? Bai, guk lehen esan bezala badakigu bertakoak garelako, jende asko Iruñakoa gara, beste batzuk ere kanpokoak, ezberdintasun hori ere ez dugu egiten. Eta bai, errealitate bat da, entzierroek eta zezenketek badutela kriston indarra, ez? Baina, baita ere aspaldian, aspaldiko partean jendeak ere beste pertsonen haragia jaten zuen, kanibalismoa gertatzen zen hainbat lekutan. Eta azkenean kultura hori edo tradizio hori ez da mantendu. Beraz, pentsatzen dugu hemen ere zezen batek jasotzen baldin baditu tratu txarrak, kriston bortizkeria, kriston sufrimendua, estresa eta
ez litzatekela bere horretan mantendu behar. Eta, Eta zezenketan zentratzen zarete edo entzierroak ere, ere horren kontra alzaudete? Argi eta garbi utzi behar dugu entzierroekin ez garela sartuko. Entzierroek izango dute bere ritmo propioa, bere eztabaida piztuko da pizten den momentuan, baina guk uste dugu oso importantea dela, oso garrantzitsua dela zentratzea eta fokalizatzea zezenketekin. Eta gure helburua lehentasun nagusia izango da zezenketekin bukatzea. Eta, entzierroen inguruan, gure taldean badaude entzierroen aldekoak, badaude entzierroen kontrakoak, eta horrek pentsarantzen gaitu beste denbora baterako utzi beharko genukela. Lehen aipatu duzun bezala, pasaden astean hitzaldia izan zenuten, eta zer gehiago duzue pentsatuta edo prestatuta antolatuta hurrengo egunetan? Bai, formalki aurreko larun batean uste dut egin genuela prentsa aurrekoa, gerturatu ziren hainbat hedabide. Aurreko asteartean ere egin genuen hitzaldi bat, Abatma eta Basati taldeko hizlari batzuekin. Eta hemendikan gutxira proposatzen edo antolatuko duguna izango da uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan, zezen plazatik abiatuta Kale Girafest antitaurina, zeharkatuko ditugu hainbat kale, eta gero bukatuko dugu Herri San Ferminak antolatutako gune batean, Baratzurien plazan, irakurriko dugu manifestu txiki bat, eta gero Iparfol taldeak ere joko du O plazan. Beraz, gutxi gora bera, arestian esan bezala, informatzea eta sensibilizatzearen harira, prentsa aurrekoa, hitzaldiak eta alternatibak eskaini nahiko genieke ez, Nafarre jendarteari eta hori gutxi gora bera da prestatuta duguna. Gero bestaldetik ere esan, uztailaren batean guk ez dugula antolatuko, baina bai gurekin harremanetan dagoen beste kolektibo batek antolatuko du, Askatasuna eta Animaliak Nafarroa taldeak ez utzi bakarrik lelopean, uztailaren batean, eguerdiko 12etan Gaztelu plazatik aterako den manifestaldia izango da. Eta guk ere animatzen dugu jendea parte hartzera. Herri San Ferminak ere beste kolektibo aparte bat da, eta orduan zuekin lagundu egiten ari du. Ez esan duzun bezala hor bukatuko duzuela kale jira, ez? Bai, kolektibo ezberdinekin ari gara lanean, ari gara harremanetan. Lehen esan dudan bezala, talde handian nolabait laguntzaile asko ditugu, eta batzuk joaten dira kolektiboekin hitz egitera, beste batzuk etortzen gara elkarrizketak egitera, materiala ere sortzen ari gara, kale jirarako, bai, pegatina. Pegatinak ere banatuko ditugu kale jira horretan, eta bai. Eta zein da ikusten dituzuen zailtasun handienak? Nire ustez zailtasun handiena izango litzateke inertzia, ez? Jendea guk uste dugu badoala zezenketetara, tradizio bat delako, inertziarengatik, hainbat lagunek seguruenik esango diotela, ez? Lagun horri, venga, bazoa, zezenketetara, ondo pasatuko dugula, ez da zer gertatzen. Eta, azkenean horrela ere gertatzen da, ez? Eta, igual, zailtasun handiena izango litzateke inertzia horren kontra borrokatzea. Lehen esan bezala, nahiko genuke jendea informatzea eta sensibilizatzea, eta hori da gure ustez arazorik eta larriena, ez? Nola sartu jende horren emozioetan eta afektibitatean
eta bueno, nolabait konbentzitu, ez? Eta esan, alternatibak badaude, guk ere eskaintzen ditugu alternatiba asko, baina berez eskainiko ez bagenitu ere, badaude joan altzara edozein tabernara, eta hori ere da alternatiba, eta ez duzu inori mina egiten. Dantzatzera joaten baldin bazara ere, alternatiba bat da, kontzertu batera lagunekin askari bat egitea, horiek badira alternatibak, eta, bueno, poliki-poliki nik uste jendea ohartaraziko dela, eta denon laguntzarekin ustuko ditugula zezen plazak. Izan ere, badaude hiri asko, zezenketak ez dituztenak edo ospatzeko tradizioa ez dutenak. Bai, bere momentuan Katalunian debekatu egin ziren, eta nik uste oraindik ez direla egiten. Gero Espainiako Tribunal Gorenak bai egin ziola egitea eta esan zuen ezinezkoa zela debeku bat jarri, beraiek dutelako eskumena. Baina, bueno, Katalunian, Kanariasen uste dut ez direla egiten. Orain Balear Irletan Tribunal Gorenak emandako epaia ikusita egiten ari diren legea bide honetik doa, zeren nahi dizkie zezenketei baldintza zehatz eta konkretu batzuk ipini, eta baldintza horiek egingo dutena da jasangarritasun ekonomikoa bilatzea, eta horrek azkenean ustera plazak. Momentuz, jendea erreakzionatzen ari duela ikusten ari duzu, ez? Bai, hasiera batetik, lehenengo bilera egin genuenetik, jendean dana bildu zen, eta jendea gogotsu ikusten genuen, poliki-poliki, ari gara bakoitzak bere lana egiten, baina, prentsaurrekoan ere ikusi zen gaia zuela ere garrantzia, hedabide asko berturatu ziren. Hitzaldian ere, gero, jende askok egin zituen galderak, eta beren haserrea nolabait ere plazaratu zuen, hainbat jendek. Eta horrekin ere jokatu behar dugu. Bai, gure haserrea normala den moduan ondo bideratuta, nik uste epe ertain batera lortuko dugula. Gainera, estatistikek ere esaten dute zezenketek egoera oso txarran edo daudela Estatu Espainolean, esaten dut. Bai Kultura Ministerioak ateratzen ditu datu batzuk eta esaten du zezenketa ikuskizun zezenarekin harremana duen ikuskizunak behera doa zela, 43% behera, eta ondorioz ikusleak ere 49% behera ere doala. Hori Kultura Ministerioak esan da 2007-2015 urte horietan. Gero ere baditugu beste motatako estatistikek, beraiek ere esaten dutela zaletasuna ere poliki-poliki jeisten doala, hain zuzen ere hartzen dute adintarte bat oso datu esanguratsu batekin, 16-24 urte bitarte horretan egiten duten estimazioa dela bakarrik 7% dagoela zezenketen alde. Guzti honek zer esan nahi du, zezenketek daukaten osasun egoera kinka larrian dagoela, poliki-poliki jende gutxiago bertaratzen dela zezenketetara, eta bultzada hori nahiko genioke eman, jai horri. Claro, gainera San Ferminen kasuan, atzerritar asko etortzen dira eta Espainia,
saltu egiten da, hori zezenketen kontuarekin eta guzti hori. Orain aipatu duzu, ere kanpotik gaizki ikusten hasi dela. Bai, hasi ez, nik uste igual izan daiteke aldrebes, ez? Hasi gara gu beranduago, ez? Europan, esan dezakegu, Inglaterran 19. mendean deus estatu egin zirela zezenketak, Italian 20. mendean, eta Estatu Espainolak oraindik 21. mendean tamalgarria badirudien ez ere, oraindik zezenketak egiten direla. Gainera, badaude legeak animalienganako tratu txarren kontra doazenak, baina beti ere salbuespena badago tauromakian, eta horrek ere harritzen gaitu, ez? Salbuespen horrek esan nahi du ere onartzen dutela tratu txarra dela, eta kriston tratu txarra, bortizkeria, sufrimendua, kriston estresa, ez? Jasotzen dituzte zezenak. Orokorrean, nik uste dut, edozeini galdetzen badiozu ea zer pentsatzen duen, gaizki dago, baina dirua mugitzen du eta beste pertsonek ere badaude esaten dutenak artea dela. Bai, guk horrekin ere, gure zalantzak ez, baina bai ikusten dugula dela pixka bat pertsonala, ikustea gauza bat artea den edo ez den, baina guk ere pentsatzen dugu bai artea, bai kultura, bai tradizioa baldin badagoela odolez zikindua, guk egingo duguna izango da arte, kultura eta tradizio horren kontra borrokatzea. Guri berdin zaigu izatea kultura espainola, kultura euskalduna, kultura ego-amerikarra, guk horren kontra joko dugu eta saiatuko gara gure bidea jorratzen. Zorte handia opa dizuet, Iban, eta eskerrik asko Salva Telebistara etortzeagatik. Bai, zuei, eskerrik asko.